Lekitxoko udalak baso bat erosi dau. Lekitxontzako interes berezia daukona. Lea ibaia berton jaioten da, Marraixo errekan, eta orduan Lea ibaien jaiotzia eta itsasoratzia Lekitxoko lurretan geratuko da. Lea ibaia Europa mailan babestuta dago, Natura 2000 sarian dago sartuta eta kontserbazio bereziko eremua da. Beraz, beren zaintzarako eta kontserbaziorako garrantzitsua da ibaien inguruko lurrari zer erabilera emoten jakon. Baso honetan, basogintza intensibuen bitxartez ataraten zen pinua, matarra zain da, eta atzan pinua 2019an atara zen, pinadila gaixotu zalako. Basogintza eredu honek bargi dago lurren egonkortasunean, lurren kalidadean eta ibaian bertan be eragin zuzena daukola. Ganera kontuan hartu behar dugu urredangarriren hartuguneak, honako ixe errekatxuetan daukauzela eta ibaian berajunda daukauzela urredangarriren hartuguneak. Beraz, horrexa itxik dana itxik, Lekitxoko udala gauzen basua erosi dau, Lea ibaien kontserbazio bereziko eremuan eragin zuzena daukolako, urredangarriren eraten dugun uren kalidadea bermatu nahi dugulako, eta eskualde mailan bertoko basuen aldeko apustua nahi dugulakoen. Lekitxoko udalian argi daukagu krisi klimatikoari aurre itzeko eta biodibertsitatea zaintzeko, ibaiak eta bertoko basuak zaintzeko apustua egingo dugula eta baso hau erostia horretan segitzeko pauso bat da.